nik uste Euskal Herrian zehatz eta mehatz oinetako hauek berak bakarrik dituela. Baino, nik... Ikus mesedez, ikus eta goza. Mesedez, jainkoan... Bueno, jainkoan izanean ez. Ez, drag queenen izenean. Drag queenen izenean. Baina, nik aldera importante badakat, oso garrantzitsua, beha egiteko. Ustez garrantzitsuena, horretik nahi dut etortzia, eta da, jakitia zenbat zentimetro dazkan honek. Aba, jakin ez dagoen. Albina Stardust, gure besoetara, Gabon! Eta gona zure bihotza ere, Albina! Puz, Kaixo, cariño, mucho eta bestiak. Oso ondo, hemen txerdian, gurek ematera. Erdian, zer dut Albina? Oso ondo eta zue. Ondo! Beste guapa, mesez. Kuriosidadez? Esango dugu, zer dut gobe, kuriosidadez? Baina eske baitu hauek. Superprest. Orain, Albina ikusitan, ogalesi, gainerako galderak ere azu egin zaizkio. Ai, barkatu. Galdera, garrantzitsua. Zenbat zentimetro antutzea hau jantzita? Zenbat uste gozo. Ba, esango nuke, 23? Honek, dozena, pare bat, dozena, 24. Gutxiago, 21. 21 zentimetro. Eta hauekin, zekao. Bakarrik? Bueno, plataformak, baina abarkak ere badira. Noski. Hauekin dantzatu daiteke, trinteron, terarin, terinteron, tirorirori. Saiatu alzara, baina ez daki... Ja, igual, min hartzeko oso segurua den. Ez daki. Baina irezten fashion. Mesedez, gauza bat, ama, aita... Urrengo olentzer hori, mesedez? Urrengo gabonetan olentzer hori. Olentzerok jantzea. Begira, edo Mario Godingi, oso polita hori, ere? Ni olentzero agunean hauekin nahi entertan. Begira, hauek dauzkagu olentzer horentzat, eta hauek izan daitezke, aipatutako Mari Domingirentzat esate baterako. Adibidez. Hauek gehiago iragokitzen dute ezakit, gauean lotara joan aurretik jazteko, ohera bidean jazteko oinetakoak, horrela ez? Ohera glamour pixatekin. Baina, zuzema pelikula Ruluak jarrita, bai. Hombre, honek gora dakar dana. Ai ama. Itxoin. Bai? Gora eta gora beti? Gora bihotzak eta gora plataformak? Ai ama. Gora eta gora beti. Ai. Jarraitu nahi baldin bazue, lastzai. Ez dakit. Baina, biak jarritan dituzu edo ze martxa? Ez, bat eta bat. Bale. Bia jarriko ditut, baina bestea barruan. Bestea barruan, hori, asko zobeta zeta. Gainera, jazteko, hau niretzat. Luma, Bale. Jantzi luma, gora luma, noski bai, Gora luma beti. Oso ondo. Eta orain gora luma da gure pasarela. A ver. Ai ama, ai pasarela. Venga, gora eta gora beti. Baina jarrera, oso ongi jarrerarekin, Baina beira, Aizu, oso ondo. Venga, aurrera, minik hartu gabe. Pum. Bat. Pum. Venga, gora bihozak Albina. Eta vuelta, pum. Gora, gora. Albina, galdera bateko dizut, Oso guapa torriztea, eta ni beti fijatzen ez Instagramen jarraitzen dizut, eta zure lookak dia oso karakteristikuek. Nun erostek jozu? Ba, bera, asko egiten ditut nik. Zer nik josten dut. Baina gero, bakizu AliExpress, eta Shein, eta Berska, eta lakoetan ere erosten dut. Baina egin zuk zer horrek ere egiten dituzu? Bai, egiten ditut look pila. Hau justo ez, baina egiten ditut pila bat. Nire Instagramen ikusitazkizuet pila bat duk. Albarka horiek Instagramen ez dira eroste. Osea, ikusten ditugu Instagramen, baina AliExpressen, Sheinen eta ez dira erosten. Ez dira erosten. Baina nik jakin edet, hola montatzen, ze, bueno, hori da erabili bardan terminoa ez, zenbat denbora tardatzen duzu? Ordu bat, ordu terdi inguru. Baina nik jak praktika handia daukat. Nik astero egiten dut, orduan jak egiten dut pizpaz. Baina bestela, 2 ordu egon naiteke, 3 ordu ere egon naiteke lukaren arabera. Esan dezu praktika asko dakazula. Noiztik da, bai, gaurrola, noiztik damakizu, itxoinola, a ber, eske... A ber, plano hau ez zaigu gustatzen! Plan hori da, zapatak erakusteko. Behar ditugu hori da, abarkak nahi ditugu hemen hori da. Hola, hori da. Abarka plataforma du. Hombre, ai ama. Noiztik damakizu drag munduan? Ba, bera, ni 18 urterekin, ni beti ez dut travesti jaio nintzela. Ni ez dut travesti jaiotzen garela. Baina gero 18 urterekin, joan nintzen unibertsitatera nintzen makiajarekin probatzen eta 2018an, atera nintzen ofizialki Albina Stardust bezala. Osa, egon zen lehen da biziko aldi bat. Bai, eta izan zen Jogrina Borobagatik. Oh, Jogrina! Hombre, eske da munduko izarrik handiena, mesez da favorez. Eta zer moduz lehen da biziko aldi gura? Ba, oso ondo joan nintzen nire aizpekin, ez dagoen bakarrik, nire aizpak Donatela Mani, eta Susi Pusirekin joan nintzen Iruñera, eta elkarrekin egin genuen, eta horren super ondo, super gustora, eta super aldun duta egon nintzen. Eta nola uste zu
evoluzionatu dula drag mundu honek, bat hemen Euskal Herri honetan, 2018-tik 2023-ura, azken urte hauetan, bastanteko azkunde eta bastanteko visibilidadea eman zaion gara da. Bai, eta gero eta travesti gehiago gara, eta hori da zoragarria. Gehien bat, adibidez Iruñan arrotasuna bihurtu da Iruñako Fashion Weeka. Orduan, urtero ateratzen dira travesti berriak look zoragarriekin, eta baten gara hilabeteak eta hilabeteak look hori prestatzen, arrotasunaren egunerako looka. Eta zuk esaten duzu bizitzan behin denok probatu beharko genuela. Zergatik? Dragak askatzen gaituelako. Draga dirudira mozorro bat edo eskutatzen garela, baina ez. RuPaulek dio ez garela eskutatzen, baizik eta gure nortasuna erakusten dugula dragaren bidez. Orduan uste dut guztiok probatu beharko genukela, nahi dugun moduan, ze draga ez da izan behar femenino, askotan hori petxatzen dugu ez, dela hilorde bat eta takoiak, baina ez du zergatik, izan daiteke hilorderik gabe, takoirik gabe, izan daiteke bibotearekin nahi duzu bezala. Probatu behar dugu, experimentatu behar dugu. Bien probatu nun, aber topatzeten argazkia eta lakutzik ez zuten. Mitzan, pelotari bum-bum. Ai, baitu, izen hori gabizara. Adibidez, ze izen jarriko, ze drag izen izango nukenik? A ber. Ai, jakin nahi dut. Ez zaila, ze jarri dezakegu, Miren. Nogales. Miren Nogales. Zurean ondi dator esate baterako, Albina Stardust. Nire lagun batek esan zidan, Albina, zinei oso txuria eta erosin un hilorde super hilorea, esan zidan, Albina dirudizu. Esan nuen zepolita. Albina. Eta Stardust da, David Bowiek bat zeukan alter ego bat, Ziggy Stardust, eta ni nintzen nerabea, eta en plan, eske estralurtar bat, naiz, nau inor ulertzen, eta horregatik jarri nuen Stardust. Gaur egun ez nuk izan aukeratuko. Baina hori da, bai, oso bizita da. Da oso internazionala, ez? En plan, Albina Stardust, dirudina izela Oskarretako irabazle bat. Bai, izan daitezken noiz, bai? Igual izan daitezken. Albina, gauza bat, zu jun pentsatzen, ze izen drag jarriko ziazu nahi, bukaeran esan nahi baldin mazu, eta lehenengo, behiratu pantailara. A ver. Susto! Hostian. Divina komedia naiz, oso zarragarria eta oso guapa ikusten dezuten bezala. Nire galdera Albinaren zera da, badakigu artisten bizimodua gauza komplexua eta zaila dela, eta badakigu bai bikotekideen harremanen mundua oso komplexua eta zaila dela, eta duan galdatu nahi zut nola egiten dezun bi gauzak batera eramateko zure maitale eta amante eta artista lagunarekin, ez dezio, ni. Mazte bale, erantzutea nik entzun nahi dudana. Muxu handi bat. Eta kaldera berako da izut Divina Komediak, baina erantzuna ere berak iradoki dizu. Zer erantzun nik entzun nahi dudan. Oso ondo eramaten dugu, egia esan, begira, nire ditutu dut, guk erlazio irekia dugula adibidez, eta, bueno, modu irekiena esaten dugu eta ez dugu arazorik, eta erlazioa da zoragarria, ze, badugu, denetari lan egiten dugu elkarrekin, gero, maitasuna dugu elkarrekin eske dena zoragarria. Eta pare bat urte damazkizue batea, holtza gainean, ez da? Bai, pila bat. Eta, zemoz da lana batea itea? Pues maravilla, eski imaginatu badugun kimika. Odan estenatokian hori nabaritzen da, eta super ondo pasatzen dugu, eta parrandia egiten dugu elkarrekin gainera. Divina da munduko pertsonarik divertigarriena. Zauzu ezagutzen, mesedez eta favorez ezagutu Divina Komedia, dela bakarrizketari zoragarria.